Kaixo nire super txiki maiteak, zer moduz gaude? Zuen nahi duzuen bizitza sortzen, super sekretuak entrenatzen, espero dut baietz. Badakizute denok energia berdina elkar banatzen degula? Eta gu zer gea? Gure pentsamendu eta sentimenduen bidez, hori espresatzeko energia gea. Bere pentsamendu eta emozioekin, energia horren berezko esperientzia dauka, esperientzia propioa. Beraz, laguntzen badugu bestea ere, gu ere lagunduko gea. Hau da, zu zeu ere lagunduko zea, eta esperientzia ere hobeagoa izango da. Hau interesatzen bazaizu, desioak nola lortu, geratu nirekin aurrera supertxikiak eta superfamilia. Ezaztu, trilogia derronetan dituzula behar dituzun tresnak zure txikia ahalduntzeko. Beraz, egin ekintza eta sartu nire web horrean. Ametsak betetzeko adinak ez du hainbeste inporta. Txikiak, helduak, helduagoak. Zer da garrantzitsuena? Uste izatea posible dala eta nola ez merezi duzula. Horrek ez dizukentzen esfortzua egin beharra. Hori ere egin behar da. Horretarako gure sinismen sistemak aldatu behar ditugu. Adibidez, eta karo, berriak txertatu, adibidez, ziurtasun ezak zertan laguntzen zaitu. Ez zertan ez. Orduan, ikasi eta estudiatu behar dituzu pertsona ziur baten ezaugarriak. Eta pixkanaka hemen barruan txertatzen joan. Pertsona honen balorek asko lagunduko digute. Badakit behar asko ditugula. Bai? Adibidez azterketa bat aprobatzea. Baino txuleta batek lagunduko dizu momentu jakin batean, baino trampa egitea da. Eta ezer gutxi lagunduko dizu benetan. Nola tratatu behar ditugu besteak? Badakizu erantzun, ezta? Gu tratatzea nahi dugun bezala, amets bat duzunean zein da lehenengo pausoa. Argi eta garbi jakitea zer den eta hemen ikuskatzea. Ta noski gero, ekintza eta eskertuta sentitu jada zure bizitzan egongo balitz bezala. Eta zu zeu izateko sariduna, hau da, demagun etxeko lanak dituzula zure gurasoek egiten badituzte, lana beraiena da. Saria beraz norena izango da, egiten duenarena. Nahi duguna lortzen ez dugunean, zein da gure joera? Kanpora errua botatzea. Demagun atletismo egiten dezula eta ez duzula lortzen nahi duzun marka egitea. Eta errua entrenatzaileari botatzen diozu. Baina zuk egin aldezu ehunean egin behar zenuen guztia, hartu ardura. Askotan, kanpoko norbaitek zerbait miragarri egitearen zai gaude gure egoerak hobetzeko. Adibidez, medikuaren zai gaude beti sendatzeko, baina zuk aurretik lantxo bat egin dezakezu zure gain dagoena. Saten dugun bezala beti, elikadura osasuntxua txikitatik, gorputza mugitzea, pentsamendu positiboak izatea eta lagun egokiak aukeratzea. Beraz, zure bizitzako ardura hartu ehunean. Laguntza aukiko duzu guraso, irakasle, mediku, baino zure ardura ehunean zure esku dagoena bete ezazu. Zure zatia egin eta emaitzak ikusiko dituzu. Aurrera supertxikiak eta superfamilia. Ikon volumena, gorputzek eskatzen dehust, bai, martxa, ban, txiki, ban, buelta da bueltak eman, ban, akabu bako, dantzan,
barra zoro